Egun honetan egingo dugun aurren sexualitateen inguruko hitzaldia prestatzen gabiltza, zuen izen emateak erregistratzen eta baita zuen zalantza anonimoak jasotzen ere. Aurren autoesplorazioen inguruan modu adeitsu eta autentiko batean nola erantzun jakiteko estrategiak eta gakoak eskainiko ditugu zuek hala eskatuta. Eta gurasoen intimitateari ere arreta eskainiko diogu. Une hauetan gurasook arnasguneak behar ditugu, afektuzko giroa zaintzea ezinbestekoa da eta badaude aukerak. Beste ideien artean, desioen trukearen formula azalduko dugu, edota bikote ITV-a pasatzera gonbidapena luzatuko dizuegu. Dena modu oso praktikoan, 6etan hemen.